hemen jartzen dugu, tanketi pasauta mototxiko bat egin pasatu honetan, eta ekarri behar izaten da, gutxi gora bera, jaisten dan atxita daun esnen kondizioetan. Bai pH-etik eta bai temperatura aldetik. Oso kondizio honetan, oso kondizio honetan, egoten da gaztekiko, esnea jaisten danen. Eta nola goztuta duten dan, inberrezatzen da pixkan epeldu. Hori, oita hamar, oita hamabi gradu kinela lortzen da. Hau, arkuman, gatzagikin, dau, inda, arkumea, esnea eraten dut jarten, gatzagi esnea bakarri egumitzen dut. Horain, gatzagi eman dugu. Eta itxuin bertze jo, oita hamar, berrai bat minutun, eta gelditzu da, mami inda. Mami inda dau, eta horain, egin behar dugu, ebaki. Ebaki behar dugu. Komeni da ebakitzen eta grano batzuk hartalen eta garin tarteko. Tamaina hartan dutxe gora bera, edo garbantz eta gari edo. Gio, horain, berriz, berotu. Oita masei amazazki bat gradu bat jago arte, eta jundeia gazure soltatzen. Horrek egin behar duguna da, likidoa eta solidoa separatu. Hemen gelditxuko da gazure, eta hemen gelditxuko da matoia. Eta horrein, moldeta sartu. Bizkete epel duta, beti hola jarri zen dugu, bizkete hemen buski, hartzen dugu trapu, azala hobeto goitiko. Trapu jarri eta azala ondo ikertzen dugu. Ez da galditzen, azala hain leune. Horain, jarriko dugu kaseinak. Denominazioko, Idiazabal denominazioko exigitzen dugu, bertan barrun gaude nahi kaseina bat gazta danak identifikauta dauteko eak badakite zenbait gaztai ditun gaztaiok beste bila beten ezin di esaldu gutxinez bila beten kanbara neon barude bueno, eta horrein plenzan zartu behitu normalmente bozei osazki horret bienea. Hau da gatzura, densidadea, horre markatzen dut, eta hemen euki behar izaten da gazta eun gramoko ordu bete. Ikastekatzeko eta edo kamara. Gatzuetatik, gazta erotzen dira horretza. Eta, bueno, hemen egin behar dena da, sarri, buelta eman. Bestela, alde batetik, bizun duiken die, alde batetik gehiago, bestetik baina, eta gainean formale alde bateak hartzen duen, eta bila bete goduenen, gazta jateko mod. A ber. Ia zabalgu gazta, horrelako ezetun da.